Bueno, hasiko gara, horkatu azarapena gatik amar, bilutu munduko kortesia, eta ja, kanpoan eguraldi edera egiten dugu, zik eskerrik asko, lan hori, etortzak gatik, mila esker. Eona, mila esker hori, gugazo gotiak gatik, posten gara, eta Joseba Geratzkoena da, eskerrik asko. Jai posoan azli, Euskarari aldizkaria eta zoa edizoren zuzen dira, arretu da. Euskal Herria aldizkaria zuzendaria eta nik egin dut erabulpen txikitzuet eta gero Juan Carlos hartuko du hitza eta gero amaitzeko Joseba bi ordu baino ez dugu hitzaldia eta gero eztabaidatzeko gure artean, hasi ke guk behintzat Juan Carlos eta biok laburrak izango dugu. La revista Euskal Herria lleva 10 años cumplimos este año en el mercado eta daramago ja ale batzuk dosierrak antolatzen, ez da? Barruen. Badakizu batzu gure aldizkaria aizia eta turismo eta mendia edi buruz egiten dugu. Baina, hori nera gitxe, erabaki genuen dosier batzuk zartutia. Eta dosierrak batzutan dire ba, ekologiari buruz, edo soberania alimentariari buruz, edo kulturari buruz, eta kasu honetan da sobre las guerras napoleónicas. Y sobre ese tema nos va a hablar Joseba Berrazkoenaga, catedrático de Historia, UBASAEN, miembro de Euskal Txendia. Y anterior a Joseba Berrazkoenaga nos hablará Juan Carlos Izaguirre, Donostiako alcaldea, sobre el mogollón, me parece, de actos que han organizado para conmemorar el bicentenario del saqueo e incendio de Donostia por las tropas anglo-portuguesas. Beraz, amaitzeko nik azaldu be urrengo datorren astean hemen izango gara berriro posik, noski, ba, vamos a presentar el siguiente número de Euskal Herria la semana que viene aquí, que por primera vez va a ser un número monográfico y que se va a dedicar a Donostia. Así que llevamos ya dos semanas con Donostia como protagonista, y a gusto. Beraz, besterik gabe, Juan Carlos Izan. Atzaldeon, zuen atzegundek ez, bai. Eta azkari asko, gomen pendingatik, eta nik uste tokatu zaitela labur-labur esatea, ba, bueno, aurten bigaren mende urren azpatzen dela, 1800-an gertatu ziren haiek eskioztik, eta udaletxean, ba, bueno, goen dela urte betea, zein dela pentsatzen, ba, fetxonen merezizula lan berezi bat egitea. Tano dakigu, 1800-an hortan, ba, Napoleonen gerren ondorioz gertatu zen hemen ere, beste leku askotan bezala, eta guztuen 1931an, ba, gertatu zela gure Donostian, ba, sarraski ondila, errin zutela, zuntzituta utzi zutela, baina badakigu ere, ba, handik 800-900 unetara, zubietan erabaki zutela aurre egin, eta minak alde batean utzita, eraiki Donosti berri bat, denen artean, eta denen artean puliki-puliki hasi zian, handi 50 urteetan bota zituzten zituzten harresiak eta poliki-poliki ba eraikitzen joan zian gaur ez dutzen dugun Donostia arte. Jarri zen ja mai gainean ba, zen nolako ospakizunak egingo ziren aurten, ba, garbi geneukan hiru gauza behintzat landu behar ziala mendeurren honetan. Bata zen ezagutu jartzala ze gertatu zen, son 200 años que ha pasado lo que ha pasado, pero la verdad es que todavía hay gente que no sabe exactamente qué pasó aquí el 31 de agosto de 1813 y quizá mucho menos qué consistían las guerras napoleónicas o todas las guerras y destrucción que aconteció pues, en varias ciudades y pueblos de alrededor también. Entonces había que conocer lo que pasó entonces, eta ezagutzeko hainbat eta hainbat ekimen antolatu dira, gogoratu inbiartzan ze gertatu zen, eta omendu inbiartzan ere, había alguna manera también que poner sobre la mesa la decisión que tomaron esos donostiarras en Zubita de que a pesar del dolor, a pesar de la destrucción, entre todos juntos se podía abrir una nueva Donosti y así lo hicieron y gracias a ellos, pues hoy estamos en esta ciudad que estamos viviendo ahora, ¿no? Egitaragua osatzerakoan garbi genun herritarrek sortutako egitaragua behartzula eta jarri genitun 3-4 hilabeteko epeak ba, herritarrek bere proposamena mahai gainean jartzea. Laron proposamen baino gehiago osatu aurkeztu zian, eta erabaki izan egitea egitarau bat, ez
konkretuki fetxa batako, baizik eta urte guztiako. Eta hilabetero, ari geha hainbat ekitaldi antolatzen, eta dakizuen bezala, ba, hilabetero dago, egun konkretu bat mugarri egiten duguna, baina aparte hainbat eta hainbat ekintza ere antolatzen ari gera. Amairu mugarri daude, hilabetero bat, gehi, agustuako oita maika, egun berezi zentrala bezala, eta nik uste txalotu behar dara eta eskertu behar dara egitar guzti egin duten alegina eta non artean osatzeko egitaragoa. Baina aparte, además de esta programación que se ha hecho, pues con esas 400 propuestas que han puesto diferentes entidades, diferentes asociaciones y particulares encima de la mesa, han ido surgiendo pues otras nuevas iniciativas realmente, digamos que fuera de plazo y privadas, pero igual de interesantes que el resto, y un ejemplo puede ser esta que se presenta hoy aquí. Por eso yo creo que hay que agradecer, bai Javier Pascuali, eta bai Joseba Iriazkoenagari, gombia pena, hemen egotia, eta egin dezuen lana argitaratze honekin. Zue zerako proposamenekin, guaindik ere, nik izango nuke, ba, lana gehiago jartzen diala mai gainean, gauzak ezagutzeko, gauza dato gehiago ematen diala, eta azken finean, ba, danok aberatzagoak bilakatzen dira gehala horlako lanekin. Beste, ez, nire uste protagonista beha dela, behar txuta etorri geha, ez indi edo zuri barkatu goia zu. Eta berea da, ba, ziko zera zure itzaldia egin, eta mila esker gombien bendinatik, eta esker hori esker. Euskal Herria Ezkerreko, zuzen dainari, La conferencia se va a celebrar, no sé, la voy a desarrollar en euskera. Por una sencilla razón, porque en esta conferencia pretendo o aspiro a una interpretación desde las fuentes de aquellos hablantes en euskera, que la mayoría eran vascófonos en este tiempo. Y todo conocimiento humano, ya decía Walter Benjamin, es un ejercicio de interpretación, y como tal interpretación también debemos tomarla, pero con una posición, una perspectiva de los que generalmente hablaban en euskera. Y esta conferencia tiene como fundamento el encargo que hizo la revista Euskal Herria sobre las guerras napoleónicas en Euskal Herria 1807-1913, el texto está en castellano. Euskal Herria ocupada por las tropas francesas, ocupantes y resistentes. Esta es la síntesis del texto, como está aquí en castellano. Todo interesado pues en conocer las tesis, que más o menos la interpretación que se ofrece, lo puede seguir en la revista. Fundamentalmente dos tesis. Una, situar a Donosti como capital de Euskal Herria, o menos de la Euskal Herria occidental, a partir de 1810, por lo tanto, este es un aspecto que no se subraya suficientemente. Obviamente, el acontecimiento de la quema de Donosti se impone justamente sobre la capitalidad administrativa y política que le otorga el gobierno de Vizcaya en 1810. Y dos, que las guerras napoleónicas hay que situarlas en un periodo de 30 años, y en 30 años hay tres ocupaciones: 1784, 1808 y luego 1823. Curiosamente, con fines distintos. Las tropas eran las mismas, las tropas francesas. Y dos, voy a intentar recuperar, o al menos hacer una lectura de los que escribían en euskera, cómo lo veían ellos, cómo lo reflejaron los versos de José Vicente Echagaray y otros más. Eta beste barik, ba, así, no naiz, etxarrian, ikusten duzu hemen, irudi honetan, Franz Militer aldizkaritik hartua, eta hemen, argazki honetan, gauza bi, azpimarratzen dira. Bat, haitz handi bat, eta bi, haitz horren azpian, populazio txiki bat, oso ondo babestuta. Eta hori hauki behar dugu Donostiari buruz, argi eta garbi buruan. Donostia, gotorleku bat da. Eta gotorleku ez ezik, gotorleku militar bat. Iria baino gehiago, merkataritza baino gehiago, puntu estrategiko militar bat da. Eta hegoaldean, Gibraltar zen bezala, hemen, iparraldean, ingles militarrentzako, San Sebastian zen, Donostia zen, ba, Gibraltar moduko bat, baina iparraldean.
Orduan, zeretuko gara ben, bideratzen europear ikuspegi bat eta testuinguru bat, Europan une horretan 1807an, ze sistema dago, ba, monarkia zabalak edo monarkia komposatuak, komposit monarki, zaten dutenek, ba, inglesko bide historiografian. Eta iraultza frantzesak zer ekartzen du, iraultza frantzesak ekartzen du, estatu nazioa. Estatu nazioaren eredua. Eta estatu nazio eredu horren, ba, zabaltzaile eta eragile eta mundu zehar banatzen duena, de Europa barrena, Napoleon izango da. Napoleonek gerrak galdu egin zituen. Napoleon da, ba, iraultza frantzesaren printzipioak zabaltzen Europan barrena eta ostean, ba, munduan barrena. Zeren gaur egunean nazio batuen egitura eta nazio batuen egituran, ba, 200 inguru nazio estatu daude onartuak eta printzipio, zeintzu printzipio erabiltzen dira nazio batuetan, ba, garai honetan, 1807tik aurrera, Frantziar teoria politikoen berriaren ondorioz indarrean jartzen direnak. Hiru alditan sartzen da armada Euskal Herrian, 1794an, 1807an, eta 1823an. Azkenen honetan, 1823an, monarkia absolutua, edo erreakzionario, edo tradizionalista indarrean jartzeko. Aurreko bietan, lehen da bizikoan, republikanoak, bigarrenean, ba, Napoleon. Eta garai horretan, testuinguru horretan, azpimarratu behar dugu, 1793an, Araba, Gipuzko eta Bizkaiko batzar nagusietako ordezkarien erabakia, bilon egiten duten bi egunezko bileran, mejorar la constitución del país y consolidar la hermandad que desean perpetuar. Fijatzen bazarete, ez da nire asmakizuna, horretik jarri dute, gaztelan ez dagoen aktan bertan akordioan, constitución del país itzaia erabiltzen azten dira, eta zuborruak eta horrelakoa, baizik eta konstituzion del país esan du Euskal Herriko egitura politikoa. Errepublikanoen aurkako gerre lehen esperientzia gogo neuki berdugu ulertzeko Napoleonikoa. Getaria batzar nagusiak buruz jabetasuna erabakitzeko gaitasuna erakusten dute, hori da azpimarratu behar dana, eta beste aldian, Deba arrokoak biltzen dira Arrasaten eta Espainiarekiko erregearen aldeko diputazioa eta antolakundea 18 hiri bildu. Ikusten dugunez baina Gipuzkoa erdi banatuta edo erdi bituta agiri da. Eta garai horretan, 1794an, hasten da herritarren gerra, gerra txikia esango genduke, Frantzian Lavanden hasi zena, Lavanden hasi da Petit Guerre, hau da gerrilaren sistema. Zerretan esaten da gerrila sistema gerra independentziaren asmakizuna dela. Ez da horrela. Lehen da bizi, Frantzian bertan dago. Eta Lavanden gertatzen da, ba, Estatu Jakobinoak egiten duen lehenengo homogenizazio politiko bortitza. Eta 1794an, Deba arroan, gerra txiki hori asmatzen da, eta zer hasten dira gerra txiki horretan, eta gerrila honetan, 1794ko, bat erligioaren eta lege zarraren defentsa bat. Tokio horretan bertan, 1796an, matxinada eta Deba arroan izan zen liberalismo ekonomikoaren aurkako lehenengo manifestazioak eta lehenengo mugimendua. Garai hortan, jokoan zegoena zen, indar ekonomikoak liberalizatu behar ziren, ala udalen bidez presioak eta mantenugaien presioak kontrolatu behar da. Hala, ekonomia kontrolatuta egon behar du, ala LSFR, hala, librean, jokoan erabili behar da. Kezka hori, eta kezka horren inguruan ja, bi talde nabarmen gero eta gehiago, ez, hiri guztietan dago. Eta Euskal Gizartea, eta bereziki Gipuzkoako gizartea, eta bereziki Gipuzkoako hiribilduen gizartea, erabat zatituta eta banatuta agiri da jadanik 1794an. 1794an da, iruetazeiko matxinada horren ondoa. Gerra hori 1794koa izan zaneko gogorra, adibidez, ekarri dut adibide bezala, Eibarren gerrilaren kontra aurka egiteko errepublikanoak 116 erre egiten dituzte. Eta Donostian, Donostia momentu hortan errepublikanoen aldekoa da. Eta hemen, ba, Etxabek, esango du, el pueblo gipuzkoa no es digno de asociarse a la brillante suerte de la república. Hemen, pila bat, manifestu egiten ditu Donostiak errepublikanoen alde. Baina, buruan izanik, Donostia, republikanoa, eta bezala batetik,
deba arrobustia erresistentzia da muga batean. Hori, datu moduan, azpimarratu nahi nuke, zeren gerora, hemen, azten gara ja, 1888ko gertakizunak interpretatzen. Eta interpretazio horietan, ba, era guztitako interpretazioak agiri dira. Nien nahi zaztuko nahi, horrek interpretazioak banan-banan beristen, baina euskeraz oneri, edo garai oneri, frantxestea ditzen zitzera, afrantzesamintu. Katalanez, gerra del frantzes ditzen zitzera. Eta Espainiako historiografian, gerra dela independentzia. Beraz ba, usten dugu hor, konzeptu horien desberdintasunean badagoela ja ikus mira bat. Bi, baita ere, katolikoak eta lege zarraren aldekoak, eta ateoak eta lege berriaren aldekoak. Frantsesak lirateke, ateoak eta lege berria, liberalismoaren aldekoak, eta besteak ba, horren aurka, ari direnak, katolikoak eta lege zarra. Eta nortzuk daude batean eta bestean. Nortzuk dira intelektualki esango genuke lege zaharraren aldekoak. Ba, batez bere, frantziskotar konbentuetan ari direnak. Euskeraz, Astarloa, eta gero, Bilboko San Francisco, hemen Donostin ere, ba zegoen frantziskanoen konbentua, eta zer egitik frantziskanoak, kaldera da. Ba, frantziskanoak, euren egitekoa da, hain zuzen be, janaria banatzea, goze daukanari, ba, gozetea kentzea, eta herri zehe pobrearen inguruan ibiltzen den, ba, orden mendikante bat da, eta behen egiteko hori da. Gaur egunean ere, Bilbon, iralara duan, hankaz egiten dute, ba, egunero banatzen janaria eguardien eta arratzaldean, frantziskanoek, ba, orduan ere bai. Eta ikuspuntu euren ikuspuntutik, lege berri guztiak, liberalismoan bidez etozen lege guztiak, zer ekartzen zuen? Aberatza, aberaztago bihurtzea. Eta pobrea, pobreago. Horregatik, beraiek, teologia moral katolikoan oinarrituta, liberalismoa, da liberalismoen ba, sistema ekonomiko guztia, kritikatzen eta hor sortuko dute teoria politiko reakzionari bat. Ez? Reakzio moduan, kontra moduan, lege zarren alde eta lege berren alde. Eta, horrez gainera, ba, hemen, iraultza liberalak zer gehiago ekartzen du. Ekartzen du gizeki eskubideak, norbanakoan eskubideak eta askatasunak. Hori ekartzen du iraultza liberalak 1800 eta 1989. Aldi berean, baita ere agertzen dira ja, herria, nazio, populua, berdintasuna, konzeptu guzti horiek, kolektiboa. Eta garaian garaiko ikuspegiak, euskal ahotsak, topatzerakoan, bi ditugu. Eta ja, mugatuz Donostira. Euskal Zadiraziak eta Donostiaren testigantzak. Antonio Zabalak bi liburu bildu zituen, frantsesteari buruz. Eta bertan, bi adibide moduan ekarri ditut ona, Bonaparte utzi du lehengo emaztia, zaharra enplegatua, hartu du gaztia. Gogoak eman dio munduan aztia, katolikoan gauzak horrela aztia. Eta Frantziatik atera eta Donostian ginean sartu. Handikan Tolosa dio geunde abantzatu. Madrilko kortera joan da frantzesa lerro, han kantatzen degularik, bego frantzesa lerro. Bi ikuspegia da. Bekoa, igarriko duzuen, nabarmenduko zuen, iparraldeko bateke idatzia. Bestea, ba, hemengo resistente batek okupazioa onartzen ez duena. Hau da, mapa, eta hemen kokatu behar dugu Donostia. Eta zer ikusten dugu mapa horretan? Ba, Frantzia, iparraldetik Holanda guztia bere garatu du. Eta Napoleonen planen artean zan Ebroraino, hor gorri fuerte horretan, horraino Frantzia zabaltzea. Trukean, ba, Godoiri emateko Portugal. Eta Espainia beren anaiari. Horre zen, eta zetarako egiten zuen Napoleon guztia Inglaterrari aurre egiteko, da bi, Espainiako erresuma, ba, erresuma orain dino, potentzi ekonomiko, demografiko eta ekonomikoak Amerikako guztiarekin zen, erreserba, giza erreserba, eta erreserba ekonomiko giza hartzeko. Eta berean, frantziratu egiten zen, zonarik aberatzenak, Euskal Herriakik Kataluniarera. Plan hau, Espainiako kortean,
Fontainebleau-ko horren ondoren eztabaidatu egin zen. Eta kortean beti egon dira euskal ordezkariak eta euskaldunak baldintza bat sartu zuten. Bueno, Euskal Herria Frantzia pasatzen bada, gutxienez eskatu behar zaio Napoleoni errespetatu ditzela bertako legeak, kulturak, antolakundeak eta bar. Beraz ba, plana neko aurrentuta eta neko onartu edo zuzen zegoen. Gero, ikusten ditugu hemen erdian, Rosas de Bai, horrek ziren Napoleonen influentziapeko ba, konfederazioen derri. Hori urdinez daukaguna ba, Austro-Hungaro imperioa, eta azkenik berdez, ba, han daukagu Errusia. Napoleonen helburua, bueno, bienara sartuko da, eta gero bienatik izango zerbetik ez noa Moskuraino. Mila sortzeron da, abarian. Eta erabaki hori, erabaki garria izan zen, ba, hemen gertakizunekin konparatzeko, zeren Errusiako, Errusian, ondatu zen, eta ondatu zuen, retaguarda guztian, eta hemen inguruan Euskal Herrian, Espainia zeuden, tropa guztiak, troparen zati handi bat, aruntza egin ziren. Hor, beraz, geopolitika hau, ulertu behar da, ba, da aintzat eduki behar dugu ondoko gertakizun guztiak aztertzeko unean. Hemen dugu, ba, Napoleonen erabiltzen irudi famatu batean, ja, lehentxoago, beren gailurre, momentu gailur batean, dagoena Alpesak igarotzen. Eta guazen horrein faseak ikusten. Zer, duko gara, Donostiko puntura, baina lehenengo fasea 1817, 1810 dugu. Napoleonen planak, erresuma batua isolatu eta kontinenten hegemonia lortu. Aitzakia, Portugalen aurka joatea. Fontainebleau-ko itunak, hitzen du Euskal Herria, Frantzia atxikiturik, Portugalen trukez. Portugalen ikusatitan ingo zen, bat godo hitzak izango zen, eta bestea, Espainiara gehituko zen. Hori ziren planak eta Euskal Herriko gertakizun nagusiak azten dira 1800 zazpiko urrian, armada, Gipuzkoan barrena pasatzen denean, pentsatu behar duzuen, 70.000 persona karretera generaldik, nola ez ditik pizkatu urrun, bajatu Hernanitik eta Joan Goierri guztitik eta Gasteizaino. Euren traje elegantekin, euren ispiluekin, eta egin dizdira guztiekin. Inor, armadoren aurrean, hau txartuz, atrebitu ere zen egiten, eta denak doaz Gasteizera. Zer egitik Gasteizera? Bi puntu daude, Baiona eta Gasteiz. Gasteiz izango dalako, ba, puntu neurologiko bat hortik Portugaleran zailoteko. Hori izan plana, hori izan elburro. Eta holan, Gasteiz bihurtzen da benetan ardatza. Eta Gasteizko buruzagi guztiak, nobledunak eta goimaiako kaseak eta kase jakitunak eta bar, denak txalo beroan hartzen dituzte. Hain txalo beroan zen, Jose Lehenengoak, Bonapartearen erregeak, Gasteiz bihurtzen duen lehenengo gortea, Madrilena baino lehena. Eta Madriletik ere eskapatzen duen nien, Gasteizen eskutatzen da. Beraz ba, hori da, Donostia orduan pixkat aparte egiten da. Zergatik, aparteko biletik aparte dagoelako, beste alde batetik, ba, gotorleku bat zen, eta orain dino, ez zen, erakutsi behar, ba, benetako asmoa. Orain dino, tropak joan behar ziren, ba, Portugalera nio. Eta, 1808an jadanik urtarrilan, Orduña, Durango, da elorrin daude, Otsaia eta Martxoan Iruña hartzen delen da bizi, Donosti gero, arazo badik, bai Iruña eta bai Donosti, biak gotorleku militarrak izanik, Iruñan matrikimaino bat erabiliz, Donostia beste barik. Eta holan, Donostira iristen da, ja errege berri moduan, biztanleen dinastia berri baten ondorioz, Uztailak 9, ba, Jose Lehenengoa. Dirudienez, ondo hartua esan izan Donostian. Zer, urrengo gunean alde egin zuen. Eta, alde egiten du, nora eta Gasteizen. Zer, Gasteizen, askoz be, ba, erosoago sentitzen zen, han zeukan lagun bat, edo, harrituta gelitu zen Marquez de Montermosoren Ortuño Agirreren palazioaz, jekituriaz, beren jardina, baita ere beren liburutegia, eta baita ere beren emaztea.
emazte gaztea zen, berroa da orduko emazterik aberatzen da Euskal Herrian, eta maite bindu zen, Marquis de Montalbosuko Mursoren emaztearekin, eta bueno, ba, gogor esan, Marquis de Montalboso, Jose Lehenengo erregea, ba, bere emaztea zen maite bintzea, eta horrela, gero berak ere tituluak lortu zituen. Marquis de Montalboso honek, teoria berezia zeukan baita ere foro konstituzioari buruz. Egoazen ja urbiltzera gehiago Donostia. Hemen dugu, ba, Donostiko plano bat, ingleseke erekia, eta hemen, plano honetan argitaru ilarbi, agiri da, ba, fortifikazioa da, gotorlekua da dugula Donosti. Eta gotorleku hau, ba, oso ondo inguratuta dago, eta oso ondo babestuta berezikin bari goren. Marea behian ez dago hain ba, babestuta. Eta hemen daude, ba, Francisco Ferrer konbentua, hemen hemen antiguoko konbentua, eta San Bartolome. Hiru puntu, estrategikoak, gero atake bat edo eraso bat egiteko unea. Oso plano, interesgarria eta deskrizio handia bekin ari dela. Lerro bi, testu asko daukazue, baina bai, aipatu nahi dut, maila politikoan, ze eztabaida politiko gertatu zen 1800 da juridikoa, gertatu zen 1800 da sortzi inguruan. Zeren, lehenengo konstituzioa, Espainiakoa, Baionan, itzartzen da, Napoleonen gidaritzapean, noski, baina ikusten dugu Baionara doazen euskal ordezkariak, eta ordezkari izaten dut batzar nagusiak izendatuta direlako ordezkariak, beraz, ordezkaritza hori egiten da, ez doaz, beraien kabuz, eta Nafarroa gai izaten du, segon zerbait Navarra la konstituzio en particular, que la, da, Marquis de Monterroso da, Arabako ordezkariak, que Álava no se ha comprendido en la Constitución, que se va a dar a España, sería inevitable su ruina con la falta de la Constitución foral que goza, lehen da bizikos, agertzen zeiko hemen, en Constitución de País, o en Constitución de Foral, konzeptua. Gipuzkoakoak Larrazabalek oso zehatza da, eta egiten du impugnazio bat, Gipuzkoako foruen arabera, Gipuzkoako konstituzioaren defensa juridiko egiten du, zehatza, ez puntu ikuntu, ez doa ez da deklarazio orokorretan sartzen, eta gero Bizkaikoak ha existidu Bizkaia separada del gobierno general de España con constitución y leyes propias. Beraz, Euskal Herriko lurralde hauek ez dute behar konstituzioa, badute, hori da beharain tesia. Eta azkenik, Mariano Luis Urquijoren influenziaz, ez de Montermoso de Tartiko talo, Daviela eta bar, lortzen dute, ba, konstituzio berriak Espainiakoak haintzat eukitzea, haintzat hartzea, ba, tokian tokiko erakundetzea Euskal Herria. Hori da, lehen abia puntua. Baina, 1812an Kadizko konstituzioari buruz beste horre beste gertatzen da. Bai, Bizkaian, nabarmenago, zarretan esaten da Gipuzkoan onartu izala 1812ko konstituzioa, bueno, testua ekarri dut hemen, zehatz mehatz, Donostia setiatuta dagoen unean, testu ingurua hortako behar dugu, Deban Gipuzkoako batzar nagusiak bilduta daude. Eztabaidatzen ia Kadizko konstituzioa, Espainiako konstituzio berria, indarrean jartzen den Gipuzkoan da bez. Fijatu zaitezten, batzar bat konbokatzen da, erabakitzeko ia onartzen den ala ez. Jakina, batzar horren presidentea militar bada, Kastainoz militarra da. Baina, gutxinez bat dago. Eta hor, esaten dena da, onartzen dutela konstituzioa, horrez, su contenido, los procuradores, etc. Admite y jura la constitución de la monarquía española dejándola encargada a la diputación que se entienda con el gobierno sobre las variaciones. Presenta el código particular de la provincia en un modelo digno de que también sea seguido del mismo modo que en los respectivos las leyes fundamentales. Eskatzen dutena da, ba, negoziazio bat gertitu beharko dala oizko konstituzio eta kaizko konstituzioen artean, Gipuzkoan ere bain. Eta, batzar nagusiaren ostean, aukeratzen dute diputazio bat. Eta diputazio hori gero, kendu egingo dute ba, agintariak. Beraz ba, hor ikusten da bi tokietan. Araban, ez Araban beste barik onartzen dute sinatzea konstituzioa, eta Nafarroan, Espainiako erregentzak, debekatu egiten du Cortes de Navarra biltzea, aurretik dituelako bi erabaki hauek, eta Espainiako erregentziak inposatu egiten ditu konstituzio horiek.
iztuetak honela idatzi zuen beren Gipuzkoako historian. Espainiako koroia, hain erraz Fernandorik kendu izan zion Napoleon Handia. Bere indar guztiekin etzan ausartu provintzia hoiei beren ohitura eta eskubideak ukatzera, gogoaz bestera, bazal ere. Iztuetak ematen dugu hemen interpretazio. Napoleonen garaian ere, indarrean segitzen dute Gipuzkoako legeak. Eta ostean ere, Kalezko garaian ere bai. Beraz ba, beko interpretazio, garaian garaikoa da, iztuetak hau 1840an idazten du, handi 50 urtera, nahi uste dut, interpretazio zuzena. Rei de las Españas, Espainia asko daudelako, ugariak dira Espainiak, Espainiak, eta gero Indiak, Indiak ere ugariak dira. Eta gero Napoleon hemen, emperador de los franceses, rei de Italia, protector de la confederación del Rin, no guzti hori. Eta hemen, Espainiako Kadizko konstituzioa, de la nación española y de los españoles. Bigarren artikuluan dugu, la nación española es libre, independiente, y no es ni puede ser patrimonio de ninguna familia ni persona. Hirugarren artikuluan, la soberanía reside esencialmente en la nación. Y por lo mismo pertenece a este exclusivamente el derecho de establecer sus leyes fundamentales. Ikusigarri hemen, jadarik, fokoa aldatuta dugu aurreko ikuspegi konposatuarekin. Eta mendik aurrera, zenbat parlamentu edo zenbat batzar representatibo egongo diren Espainian, hori eztabaidan izango da, eta eztabaidan izan zen, 1814-tik, 1829 arte, eta 1849-an berriro batzar nagusia indarrean nagusia. Beraz ba, garai honetan jadanik 1848-an, abertzaletasun bikoitzak agiri dira nabarmenki eztabaida publikoan. Frantsesa alde batetik, Estatu nazio imperio bihurtuz, Estatu nazioen egitura administrazio publikoa gizartearen ardaz nagusia bihurturik. Ideia hori administrazio publikoa izan behar dela gizartearen ardatza eta gizartearen palanka nagusia garapena sortzeko, ideia hori ideia napoleoniko bada. Behar bada, Napoleonen erentziarik nagusiena, gaur egun indarrean dagoena. Entzatzea administrazio publikoa arduratu behar dela gizarte guztiaren antolaketa indartze horretan. Beste herrialdeetan ez dago ikuspegi hori, Napoleonen konzeptu hori ez dago hangi hartuta. Garai honetan, baita ere, nortasun espainola, nortasun espainol politikoa, inoiz baino indartzuagoa bihurtzen da. Hain zuzen be, aurkari eta frantsesari aurkarikiko ba eredu moduan espainola agertzen da. Baina espainolismo edo espainoltasun horren adierazpideak eta abertzaletasun espainolaren adierazpideetan ikusiko dugu dagoela agiri dira liberala eta tradizionala. Bi ikuspegi kontrajarriak ere bai. Biak daude jokoan eta buruzagin artean biak nahasturik egongo dira 1814 arte. Eta azpimarratik nahi dudana da, euskal abertzaletasunak ere bere agerkundea duela termino modernoetan esango genuke. Alde batetik, zerretik soberania, euskal lurralden soberaniaren praktika politikoa defendatzen dutelako. Alde batetik, liberal ikuspegikoak, jandiola batek, gero kolaboratuko duena frantzesekin, baina beren diskursoa nabarmena da, edo gero, Juan Antonio Zamakolak egingo duena historia de naziones baskas, 1818-an, hau ere kolaboratzaia zen, polizia buru izan zen Jose Lehenengo arena Madrilen, eta jakina, alde egin behar izan zuen, eta Zamakolak Frantzian idatziko du ideia haunekin. Euskal Tzalea zen Zamakolak euskerari buruz, 1821-an, beste hainbat argitapen egitea ditu. Hagoi nabarmen defendatzen dute agintea, euskal agintea bat, lurralde desberdinak euskal agintea. Nolabait, hori bakarrik interpretatu daiteke, beraz ba, euskal abertzaletasun baten agerkundea dira, formula politiko liberalen araberakoa. Baina baita ere, formula tradizionalen araberakoa berformulatu egiten da. Eta berformulatzen dute, bat ipat, Pedro Jose Astarloa, eta Astarloa hau, 1800 barrean Frantzisko Tarren konbentuko burua zan Bilbon, Bixenta Modelek,
eta Juan Pablo, Jose Pablo Ulibarrik. Persona hauek Bilbo bizitia, Bilbo bando bizitia, eta han, Euskal Abertzaletasun, Foru Tradizio eta Espainiar Erresumaren barruan kokatzen dute. Bertxoetan hori argitak garbi nahi da. Eta hemen, ba, adibidez, ba, argi, ezaten hemen, San Vicenteko abandoko eleizan Vicenta, Vicenta modelek esan dakoa, postu egite zen egun honetan Ezkerrak Milas Jaunari, mesede handizak egina gaitik gure Espainiako lurrari. Eta hemen, defendetzen ditu, Vicentak beren printzipioak, batez be, inok eleizien kontra ezer esaten da, ez egin zu parkatu barriketa zitala garbirik joan zait, daizun, zure erlekinua, irme zendatu eizu inkizizinua. Inkizizuaren, ber, karpena, kartzen du. Vicenta Modolek, gaur ere, haki dugu, hemen genero iketa bat, 1819an, Bilbon, bere bertsuetan, gizonak, egurtu egiten dituztela emakumeak eta bertsu batzuk, ba, publikatzen ditu. Kusi ba, ez dala, hain, gure Euskal Herri honetan ere, horrelako tradizio egon dela. Beriziki gabonetan, mozkortu egiten dira gizonezko, etxeragoaz eta egurtu egiten dituzte emakumezkoa. Bera, emakumezkoa izanik, hori dugunez, sensibilitate berezi zuen. Hori dugu Vicenta Modolek. Eta Ulibarrik, zer idazten du, bakotxak bere hizkuntza ahazturi badugu, bakian gagoz eta ikasi behar dugu, zen ez badakigu euskaraz berbaiten nuke igarriko gaitu bizkaitarra garien. Honek, bertsoak, badirudi, batiko lan denik ikaslekin sarretan erabiltzen dut, bo, ipini egiten ditut. Eta danak kokatzen dituzte bertso hauek, ba, hori garo mende hasiera, Sabino Arandaren ingurukoak eta bar. Ba, dira guztiak, 1813-1814. Beraz ba, ikuspegi hauek herritarren artean eta bertsoa hauek publikatu egiten zen, inprimatu eta publikatu eta saldu. Frantzisko Tarrak dira hortik ataratzen zutelako. Eta persona batek ez ditu inprimatzen, esteramen ditugu editoreak, eta aldizkariak eta dire saltzen, ez duz egiten inprimatzen. Beraz, euskeraz, Bilbon, saldu egiten ziren paperak. Eta euskeraz, hori egindako honek, egin egiten ziren. Ara, logo zen, formazio intelektual goi mailakoa. Bazekien, tonek idazten du historia bat. Historia sagrada bat, euskarretik begiratuta, euskeraz. Eta interpretatzeko garaia hortan dauden tirabirak. Ezin egonak, berez euskaldunen kontra komurrukaldiak, berak dinio, gorde izan da beti Garbiro Fedea, baita gebre legiak eta berbeitea izkera, izkeraz. Ez ber erbeste targaiztoak, nahi eukezan galdu, euskaldunak ez da, dute, ez da, ez da be, bururik makurtu. Beraz, manifestu gizako bertsoak ditugu eta banatzen zirenak. Hemen dugu garaiko 18. bukaerako mapa bat, eta hori ikusten dugu Principat de Bizkai. Beraz, Bizkai eta Bizkaia, Bizkaia Gipuzko eta Araba. Larramendia zarratu egiten zen, eta Gipuzkoa non agertzen zen hor, baina terminologia frantsesa eta kartografia frantsesa horrela agertzen zen ondino 18. bukaeran dero, Royal de Navarre eta iparraldean Papaduaz lurraldeak batzuko bereizten. Hoezen beraz, Napoleonen buelta eta ea azkenengo fase honetan Jose Lehenengoak eta hemen ja Jose Lehenengoaren inguruko ba, planak eta bar. Zan dugu, estatu golpea egiten du Napoleonek eta konstituzio politiko berria jartzen du, estatu golpe baten bidez, eta Jose Lehenengoa errege jarriaz, bere anaia. Eta bere anaiak egingo du bere ondoan, ministro de Estado moduan, bilbotar bat, Mariano Luis Urquijo. Lehenago, Carlos Laugarrenarekin, ministro izan da, pero urrengoa ba, kartzela hartu egiten zuen. Hori orduan oso ohiturazkoa zen. Lehenengo ministro izan, urrengo bat jartzen zen ministro eta lehenengo gauza egiten zuen zen, aurrengo ministroa kartzela eratu. Gauzak garbi usteko eta kontrolatzeko persona. Godoiko hori egin zuen, baina hori zurki gorekin. Eta gero bigarren egin zuen zen, bilora desterratu. Orduan, nortzuk apoiatzen dute Jose Lehenengoa? Ba, Espainia raskok eta Euskal Herriko buruzagi politiko, ekonomiko guztiek. Guztiek. Aberatz guztiek. Pentsatu behar duzue, zer zan Napoleon? Zer zan Napoleon? Ba, Napoleon zan, Europa guztia.
gainentzen eta kontrolatzen zegoen guztia. Eta Napoleonen gidaritzapean, aukera hilegitzela zabaltzen ziren merkatarientzako. Zergaitik, liberalismoa beren gorritasun nabarmenean zarritu jatzelako. Eta gainera, liberalismo militar bat. Eta, militarrak aginduz, indar ekonomiko guztiak, zahal erosketa guztiak egiteko preso ez kontrolik ez erbarik. Hori zen, horrik guztiak. Bi, lurrak salduteko gaitasun guztiak, egon ziren. Herri lurrak, zilegi lurrak guztiak. Hiru, presioak ere bai, libre merkau. Merkatuan, dago nogu. Garaian da nondik beho, udarak, zaukan eskubidea, presioak gehiagin zizikotzeko. Eta jenteak egertzen bat zuen udarak, ba, eta udalean, zer den, buruzari hauek, ez, ba, orduan, matxina da montatzen zen. Tokian tokian matxina, une hon eguneko. Hori oso arruntzen zen, eta lau garren. Bilbon konturatu ziren, 1800-an, ba, industriegintza militarra sortzeko oso aukera hona zara. Eta lehenengo labe garaia, hartun duagan basaurin sortzen da, 1800-an batzarra de familiak egiten du. Zetarako kainoia produzitzeko, bolak egiteko, oza, armamentu egiteko. Eta beste kasu bat daukagu, Ginebran, Suizan. Ginebrako kantoia, ere, aldeko jartzen da, eta Ginebra momentu honetan, 1800-an azten daia, bere industriegintza potentia egiteko. Bilbon, beste horremeste izan zen. Beraz bat, ez dugu, ez da inoztat hartu behar, 1800-tik, 1800-era, ba, gizarteko buruzagi gehienak, ba, horren aldeko izatea. Eta, hori bai, non azten dira problemak? Ba, beti azten dira problemak, ba, azten dinen diru eske. Zeren, armada bat sortzeko, armada bat mantentzeko, armada bai, harin hartu zuen portua, portuareko erregeak Brasilera joan ziren, Matito. Baina, azkenean, konkista militarra harin egiten da. Zaiena da, horre goitea. Hori gaur egunean erikusten du. Iraken sartzea da, kentzeango jente guztia, erraza da. Irautea, han, oso zaila bihurtzen da. Eta hortarako administrazio bat, zergak behar dira. Eta ia, 1800-an, Nafarroari 14 milioiko zerga bat, eskatzen dut. Behazten gara hemen, asuntoarekin. Formalki foruak indarren daude, baina militarrak agintzen dute. Eta hemen ditugu bi protagonista nagusi, eskerrean duzuen, markatu zuen eskerrean bai, Jose Lehenengoa, oso argazki edarra da, eta eskubian Goiaren argazki bat Mariano Luis Urquijo. Mariano Luis Urquijo honek, ba, egingo du, botere politiko nagusia, antolaketa nagusia, eta azkeneraino, azkenera arte, Fidel mantenduko da, azkenean hilko da. Berez erreformista bat zen. Ez zen eriotza liberalaren aldeko hain sutsua, baina hori sutiko. Baina, zera erreforma egiteko borboiak ez zuten ez balio, beraren aukera zen, ba, zerretik ez buena parte bat apoiatu. Interesantea dira bai, bertsoak iparraldekoak, zira, iparraldekoak egualdean sartzen dira. Euskal literaturan sarritan aipatzen dira, pero abarkan eta beste tan, iparraldekoak sartzen direla errepublikanoekin, bereziki bai gorri aldekoak. Eta hor, txoke bat dago. Ze, errepublikanoak ere ateoa dira, erregioen kontrakoak omen dira, eta bar, euskal ez mintzatzen duten. Zer da, hor. Huiz ez alemo zuberesko impactoa, euskal komunitatearen barnean. Hemen ditugu bertso batzuk, zeren Murat, Madrilen kontrolatzen zuena situazioa, ba, beren armada propioa, beren seguridadeko gorpu bat irureuneko, irureun personelkoa sortu zuen. Danek euskaldunak, kasaka gorriarekin eta Baionan sortu zuen. Diru dienez, persona indartsuak edo fuerteak ziren, eta irureun horietarik gehienak ziren ditzuri euskaldunera. Baten bat bai, bertsu hauek idatzi zituena. Tambien kontatzen dira, euskeraz, Madrilen zer gertatu zen 1800-ko maiatzan bian. Argian publikatu duen honen inguruko komentarioak eta bat 1800-an argian aldizkarian. Baina interesantea da, berriro goratzea, Xapel Gorria ginen nien, atera plazara. Burla egiten hasi zizkigun bera da, uste zuten arauz zezena ginela, gure toreatzeko monkaren ezilaka. Hau da, gorriz jatzita zeuden, eta Madrile, ba, provokatzen,
a ver, venga, tira. Eta mokanezak eta gibeleko aldean jo, oio egiten zaukuten, tira, tira, karajo. Tiratu giniotzan, dozen abatiro, agun ziren aintzuan ziren errangabea dio. Eta garbitu egiten zituzten. Hemen ikusten da, basek, Madrien erabiltzeko basakeria. Beha, nola kontatzen duen, Zeren, guazen, Madrileko mire sortzen da sortiko baietza dikoa. Zer izan zen, provokazio bat, estatu, bueno, edo gauza antolatu bat, edo gauza espontaneo bat. Gero eta gehiago dakigu, antolatu izan zara. Baizak, da goi mailako sektore batzu. Partido Fernandinoko taldekoak. Eta provokazio bat sortu, eta horrek eragin zuen mureten reakzioa. Baina, hemen interesante dago, ba, horreko iparraldeko honen ba, ekintza. Hemen dugu, maketa, Donostia sarreko maketa, ondo argi eta garbi agiri da, ba, gotorlekua duguna. Eta, goazen, Donostia, ba, bintzet, Mendebaleko Euskal Herriko hiriburua izan zeneko garaia. Hiriburua Donostia. Donostia ella, eta sortzen da gobernoa, be Bizkai, 1810ean, eta gobernoa militarra da presidente edo buru, Tuvenot, baina baita ere gobernu zibil moduan antolatzen da. Eta, berak, manifesto bat egiten du, alpeble de Bizkai, zan edo, Bizkai Gipuzko eta Arabarako. Nafarroan, bi egun lehenago, beste gobernua sortu zen. Gobernuan del Navar, eta Difur, beste militar bat zan burua. Eta, Donostian jartzen da, gobierno berriaren antolaketa. Eta ben daukagu, nola banatuta dagoen gobernua. Barne arazotarako, jandiola, nena aipatu duguna. Polizia eta kultura, eta danez kultura eta polizia batera doaz, Alamedako markeza. Eta finantzak eta gerra, Alejandro Burgen, da Gipuzkoako buru Soroa, Nafarroko, bueno, Gipuzkoako buru izango da Jose Maria Soroa. Zer esan nahi duenek? Bueno, hemen daukagunean gobernu militar bat, baina baita ere gobernu zibil moderno bat. Gobernatzeko modu berri bat. Foru eiak edo egite dituzte, batzar nagusiak ere bai, eta gobernu ejecutibo fuerte bat. Eta gobernu honek, Pariseri eta orduan, garai honetan ja, gobernu hau, Parise Frantziaren barruan egongo da. Beraz, 1810-etik, 1813-ra, berez, Euskal Herria, estatu baten bakarrean agertzen da. Da, Frantziako estatuaren barruan. Eta hori, azpimarratzeko puntua da, bi, Donostia hiriburu izango da. Eta hor, azten daia, kutsu gehiago hartzen hiriburu gisa. Eta hiru, gobernu honen helburua izango da sistema fiskal berri bat, iraultzailea jartzea. Hau da, ondasunen gaineko zergak jartzea. Eta iragazien gaineko zergak jartzea. Zergak gogorrak. Zergatik gobernuak behar zuen, dirua. Hau da, zetarako dirua, armada militarra mantentzeko, eta gero, hemen, ja laster, Europako beste kanpainak finanziatzeko ere bai. Beraz ba, hor dugu, Espainiako gobernu burua zena, esan dugu Mariano Rajoy Urquijo, eta Jose Lehenengoa Bonaparte azarratu egin ziren, joan ziren Parisera esan zer da hori, ez duten onartu, baina de facto esan behar dugu, Tuvenotek Parisetik hartzen zitura aginduak eta hori horrela ere izan zen. Batzu diotea gobernu bakarreza da gobernu militar bat. Bueno, nire ustez, eta beren boletina aztertuta, gobernu militar bat, baina zerbait gehiago da zen, gobernu politiko berri bat. Eta beren politikan ikusten dugu lehen da biziko biblioteka publikoak sortzen direla Bilbon, Iruñan, Bizkaiko Lizeoa, hau da, erakunde publikoak sortzen azten dira, museoak ere bai, administrazioko konzeptu berri bat. Eta publikatzen du lehenengo periodikoa. Hau da, Gazeta de Oficio de Gobierno de Bizkaia. Hau da, boletin bat moduan, boletin bilingüe izango da, elebiduna izango da, frantzesa eta gaztelaniaz. Eta, hemen, ba, del Gobierno de Bizkaia. Usiatu zuen,
la provincia de Vizcaya formará en su gobierno titular, tal, tremendo que sube el artículo A, que tal. Argita que no me es opción de medir urte, un boda. Ir urtes. Eta hainbet noticia en el causa en ditugu, eta administrazio publiko baten, gaude en boduko causa que agiri dira. Baita ere, interesantea da, hemen behian, ez, hau behian, agertzen da, bueno, sortu behar direla, leva de voluntarios. De 108 hombres en el gobierno de Bizkaia para formar su gendarmería. Baina gendarme izateko, eskatzen ziren, intérpretes españoles e intérpretes vascongados. Guardia Zibilan sartzeko ere, Guardia Zibilan sortu zenean, euskera eskatzen zen, Guardia Zibilan kokir izateko, 1844. Puzten zuen, frantzesak ere, gendarmeria bat, eta guardia zifika sortzen dutenean, vascongados nahi dute, nahi dituzte. Hora, izkeraz, euskaldun medirena. Euskararen lehenengo mapa edo euskararen mugak ere aztertzen dute, hamen dugu mapa bat gaizke gina, araban euskara zegoen izabalduta, baina euskaldunen lerroa bai agiri da. Arabakoa gaizki dago. Jose Miguel Barandiaranek jadanik abazortzigarren mendean araban, Gasteizetik urrunduta zegoen ja euskararen muga. Interesantea da, ikustea, ba, nola kezkatzen hasten diran eta beren politika egiten. Bueno, eta zer, hau zer zelan onartzen da, zer reakzio daude. Ba, mendimutilak sortzen dira, erabiltzen dut iztuetak jarritako terminoa, mendimutilak, gerrilleroak, esateko. Eta, lehendabizikoak, maleteroak, zetara dedikatzen dira, aukera hitzela zen, karromato batzuk urtik errepidetik joan, datakatzen, dirua piloa eramaten zuten frantzesek. Eta aukera itzela zen. Karramatu bako eta atakatu, harrapatu, eraso eta eroan dirua. Horretik maleteroen, hori jartzen da maleteroen taldea, como primer grupo guerrillero. Uste du gutxitxuago. Primera oportunita ditu gara jortako bandoleroen biografia gini eta bar. Hori oso txertatuta zegoen euskal gizartean. Zatu behar zua, pobrezia eta gozetea kronikoa zela gure gizartean emeretzik erbendek osoa. Eta apriliatik, ba, maiatza honetan, eta ekainean, eta ustailean gozea pasatzen zen. Eta matxinadak aprilian eta maiatzan bertatzen dira. Eta badau, beraz ba, bentzatu, guk trasladatu edo gure pentsamendua eta. Beraz, maleteroak, ditzen ziren maleteroak maletak ustutzen zituztenako. Ziren lehenengo gerrilero. Gerra da. Hori bai, 1899an legazpeko alkateak izaten duena, hori bai da, dauzera. Bosteunek gizon sartu dira herrian, legazpin, eskatzen dituzte diruak, lapurretak egite dituzte eta alde egite dute. Ha, hori da beste kontu bat, lea bosten, esko dira. Eta nor zan burua? Ba, pastore bat, hartzaia, da espar jauregi. Eta hori itzeko da, ba, taldeak formatzen azten dira. Kurioski, kasualidades, ez da kasualidades, geografia berean sortzen dira. Nun, deba arroan. Hortxe, hortxe gazten dira bebe. Da, holan, asko, gerrilleroen historiak ugaria dira, mina eta pastorea, longa irugarrena, mugartegi garri da, bizkaien laugarren, haren egarzituak ikusi ezkero, ezin leke fuertza frantzesan gehiago. Ba, hau da, bentsatzea, pixka bat ikuskuntu erromantiko batetik. Egia da, hartzaiak, jauregi, zekien ari irazten, bataion de Gipuzkoa bat sortu zuela, eta joan zan Nafarroara. Eta Espoziminak erakutsi zion nola kontrolatu behar zen. Zeren pentsatu behar duzuek gerrilero talde asko zauden. Eta orduan gerrilero buru batek zertara dedikatzen zen. Beste gerrilero buruak hiltzera, hori da lehenengo guntua. Norberaren autoridadea egiteko. Hori egin zuen Espoziminak. Eta hori ikasi zuen hartzaiak ere gaur egin egiten. Eta lehenengo doze egin zuen zen, trampak jarri. Beste gerrilero talde buruei, lehalan gerritu zen, bera, nagusi. Eta bi, azten daia, gerra zuzena. Gerra dinamika bat. Zeren, gobierno Bizkaia, hiri guztietan sortu zuen guardia zibikaz. Eta buruka egiten dira, hiri ziri guardia zibikaren artean. Guardia zibikaz batetik, eta bestetik, ba, hartzaiaren batzaioa. Eta longa, longa zan, Bizkaian aldean zegoena, eta hor, honek belarria goztuen zirituen murgi aldekoei, eta kontzeiori bota belarriak, izan ez, urrengo zuen esarete, azterako, diru eskatzeko. Hala, gerrilerak bizi egin behar du. Taldeak, bosten hauek bizi behar zuten.
sartzen zin herrian, eskatu, ez duzu nahi ordaindu, bueno, hasiko gara nire jentea akabatzen. Eta hori da errealitatea. Baina praktika hau, Euskal Herrian, orain azten dara 1890-an, errepikatuko da 1890-an, 22-an, 1893-an, 1872-an. Praktika honetan azkena, Santa Cruz da Paisa izango dugu. Behas behar dira kultura politiko bat, armagintza eta arman bidezkoa, hartzen da. Hemen dugu Zumalakarregi, Zumalakarregi sartu zen, hartzailearen Zumalakarregi da, persoan jantzia zen, bazekin idazten da irakurtzen, eta formazio bazeukan. Eta hemen agertzen da, ba Zumalakarregi irakasten, gerrilero batalioi buruari, hartzailearen, ba, Gaspar Jauregi, zera Gaspar Jauregi, analfabeta zen. Eta hemen dugu Espondila. Hau zen zen beretako burua, baina beren biografiak irakurrizkero beretan zurtz egina gerituko zuenten, zeren buruzagi gerrilari fuerte zen, baina lehenengo garbiketak Nafarroan bertan egin zituen beren kompetentzia guztia ezabatzeko. Eta hau egin usatzera. Gobierno Bizkaian ibiltzeko pasaportea behar zen. Momentu honetan ez daia, karne identitatea edo pasaportea. Para viajar en lo interior del gobierno de Bizkaia. No es consejero de la provincia, encargado de la policía del señor de Vizcaya, con un libre y seguro pasaporte a Diego Magmao, natural de esta villa, vecino de la misma de Bilbao, para viajar dentro del gobierno de Vizcaya, ¿a dónde? A San Sebastián. Con los días yo tengo pasaporte aquí. Con su carranchichua, a decir, Manjusti aquí, eta bar. Etzen gara ya, mila sortzion da mabian, eta gauzako okartzen azten dira. Zabitik okartzen azten dira? Ba, Napoleonek hainbet tropa, Espainitik atera, eta Errusia bideratzen ditu. Eta konkistatzen du Errusian Mosku, gotzik zela, pasatzen dute, eta ez da gai kontrolatzen. Konkistatu, kontrolatu ez, eta bueltan etorri behar dira. Hori aprobetsatu zuten, eta Wellington, pixkana, pazintziaz, gutxi izanik ere, 1910 okiarren, kontrolatzen duak penizulan. Eta gerrileroak baita egiten dute ekintza. Baina, ez da, hain orduen azten dara atzerakada bat. Eta holan, hiriburua 1891-an, Donostiatik Gasteizera pasatzen da. Eta ja hanik, gobierno Bizkaia premia militarra beteko ditu. Erredaktorea, lehen aldizkari baten aurkezpenean gagoz, da Euskal Herria aldizkarian, eta horrein egun urte Euskal Herria aldizkarian, Donostikoak, baita ere, publikatu zuen, hainbet artikulu eta batez bepertuko jendeen testigantzak. Eta interesantea da, nok editatzen zuen periodikoa, Bizkaiko gobernuaren periodikoa, hiru aldiz asteko. Hau zen Pierre Diart, Baionako zan bera. Baionan gero, Le Far de Bayon publikatuko du. Eta 1894-an, Adien publikatuko du. Le Républicain de Baskoni. Eta nori zengo horren guru edo zuzendari Agustin Txau. Editore berbera. Beraz ba, editore hau, beren diruak egin zituen, baina gero Baionan jarretzen du beren konturekin. Elburua zen aurrerantzen armada frantzesari ustea, eta Napoleonek, Errusian iraila malauan Mosku hartu, baina ezin du mantendu. Eta 1893-an lutzen da bautzen, onio Napoleonek garaipenak lortzen ditu. Ezko, hemen galtzen dagoen bitartean, Europan Napoleon irabazten du onio batailak eta guduak. Beraz, ez da pentsatu behar, galtzen dola da Europa guztien galtzen ari dela ez. Toki batzutan irabazten du, ez da batzutan galda. Hor dago galako, eta hori galpen ahundiena, urriak amazen Donosti hartutak gero Leipzin hor jarrartuko du Napoleonen porrota. Gogoratu behar dugu lehenengo, eta baina Donostira mugatzen ari nahiz eta bukatzeko, Gasteizen, guda, Gasteizko guda amaitu ostean, ez dago sake horik. Zeretik, general Alaba Zigurazko babes legalako. Ez dira sartzen. Sartzen dira bai, baina sakeo egin gabe. Bilbon bai, Bilbon sakeoa dago 1898-an. Bilbon Frantzisko Tarrak eta altzatuta, da ingles batzuk altzatuta 1898-an, abuztuan dago alako altzatintu bat. Bere ala kontrolatzen dute Bilbon, sartzen dira gero, sakeak dute, 10 milioiko puntu, baina ez dago erraketari bez. Sakeoa normala da. Behin hiri bat konkistatzen denean, sakeatzen da. Horre bi puntuak haintzat
kontuan lokitzekoa da. Eta Donostia, ba, Gasteizko gudua amaitu ostean rei generalak uzten du Jose Lehenengoa mugan eta itzultzen da Donostia, Donostia defenditzera. Hemen dugu Gasteizko ba, iria, ikusi, bueno, ba, alkarratzen. Bueno, bataia zuek irabazi duzue, ondo, Lehenengo ohorea berda, eta alkarratzen dute, eta ba, hemen badago emakume bat ba, burua hartzen ari zehizeko da nirea, eta seguru Frantziskarroa zikoala, eta horrein ba, beren aukera galdu egiten zen, galdu egiten zuen, eta baina, badiru di, gauza baketsu moduan, Gasteiz gogoratu izen zelarik, azken urtean, Bizkaiko gobernuaren hiriburu, lehenago Donosti, gero Gasteiz. Eta Donostira heltzen da Mendizabal, Bergararra, zera, hartzaia, Gipuzkoako bataioiak heltzen dira Donostira, ez dira kapaz Donostin sartzeko. Bai, itxaso begiratzen dute, bestetik, ez dira kapaz. Donosti momentu hortan, ba, barruan 5.000 diruren persona irian bizi dira, 6.000 etxe, inguruan 4.000 guztira 9.000 persona. Donostian artilleria frantzesak 3.000 gizon ditu, eunda artilleroa, eta gero Graian generala, inglesak, 10.000 gizonekin azten dut zetioa. Baina Gipuzkoako bataioikoak kanporatuta. Nora biatzen dituzte mugara, adesan, Frantzir barrena zuek. Erabaki horretan, badago, ba, zera, alako, bueno, lehenengo galdera. Eta bi, zentigo batean, behin apurtzen zanean arrezia, bat zegoen kode bat, ohore kode bat. Behin arrezia apurruta, barrukoak, zaten zuten, bueno, kito, irabazio zuen. Hitzartzen dugu, eta sartzen dira gintari berriek, eta beste kanpora, eta bar. Hori da, kode, militarren arteko kode hon dino, emezortzigarren mendeko mentalitatearekin. Napoleonek doktrina berri bat izan zuen. Aguantatu behar da, akaguren, hilarte. Eta ben dugu, Jose Vicente Etxagarain. Gizartu nahi zuen eratxeko web horretan benetan zora garri, asko ikasin dut. Baina, Donostiko personaien artean ez dut ikusi Etxagarain. Eta nire gomendioa, nire benetan jokatako jauna, izan dik aurrean, ba, komentatu dure bai, uste dut, Jose Vicente Etxagarain egon behar duela Donostiko, ba, Donostiaren artean. Ez bakarrik, bueno, interprete bat izan zelako, bertsolari izan, euskaraz idazten zuen, euskaltzalea zen, Bonaparte entzeko handen lan eginekoak, eta egon beharko leuke. Eta zer gaitik, interesantia direlako bere batxuak. Bera ere, Donosti barruan zegoen, funtzionario zen, bueno, udal langilea zen, Alondik egiten zuen lan, eta gero baita ere, bere denbora librean, bat konsulatuan egin buruan. Eta nire Donostiako herritarmenteak, karta ezagun gogoz, gure nahi gabeak, munduak jakindezan zer zaigun gertatu eta nolako estua duan geraden gilditu. Gure Euskaldun herriko soldadu nobleak, hasileran gindu zen zitilladoreak. Guzi, Euskaldun herriko soldadu nobleak, hasileran gindu zen zitadoreak. Mendizabal eta hartzaiaz. Gazteluga nahi zuten itxasoa detik hartu, eta frantzesa kogitu atzetik, hartu atzetik. Ingles portugesak harturik herria, bilak egin digute, zenbait pikardia, biolatu eta hil, sakiatu guztia, eta gero ondoren erren Donostia. Berari, urregorrizko erloiua lapurtu zioten. Mozkorrak daude beti, burua galdurik, eta ikusten ez dute inon peligrorik. Fusila aguardintin, aguardintaz, karga baliteke, bala guztos ahoan hartuko lukete. Inglesei buruz ari da. 1913ko Euskal Herria aldizkarian bertso hauek ezabatu egin zituzten. Ofensibo hauek giak zirelako inglesei dugu. Donostia tristea, zer egingo dugu, nola dugu, horra igaroko dugu. Hori da, ez herri eta ez etxe, ez da ere erroparik, jatekoak garezti eta ez izan dirurik. Espaldian, Antonio Zabala publikatu zuen libro oso bat, Jose Vicente Etxagarainenak, eta behiratu dut behoia kaleren batean zerbait ete duen idazle euskaldun honek, eta ez dut ikusi Etxagarain bai, Jose Vicente Etxagarain ez,
persona jantzia, intelektualki, eta gero karnaval guztien antolatzaile, eta nolabait esateko donostiar bizitza kultural intelektualen ardatza, eta, bueno, euskalduna, euskera egiten zuena, zinu guztia. Zer egitik donostiaren suntziketa da berazten garaia interpretazioekin? Ikuspegi militarretik premiazkoa bihurtu zen Donosti konkistatzea, Iruña ere aukeran zegoen, Iruña garrantzitsua bazen, baina ezen premiazkoa bihurtu. Donosti konkistatzea ezen premiazkoa ez. Zer, gotorleko bazan, izolatuta zegoen, hor, albo batean. Bilbon, sakeo bat bai egin zen, enzan dekatu zuterik. Egia da, zetioa luzatu egiten zen, eta eriotzak ugaritu egin ziren. Uztaileko lehen zailakeraren ondoren, Alaba Generalaren bitartekaritza, iria ezuntzitzeko egite dute Donostiko buruzagiak. Beldur ziren ja buruzagiak. Hemen zerbait gogorra gertatzen da, luzatzen zegoelako zetioa. Eta badirudi, grina da gogortzen ari zirela bai. Itxi gora bera, eta gertuko, badago historia militarretik eta hemen gehiagin nazartuko, baina, argitapen oso interesantea, ikuspuntu militar, ikuspuntu estrategia militarretik nola egin zen guzti hori. Datua bakarrik, egun da mazazpik iloi, egun mila tiro jotzen uliatik eta guzti ingurutik, bretxa apurtu gura. Bitartean, egon, etxerak eta bar. Alaba Generalak ez zuen egin bitartik eritzarek, hori garbi dago. Gerora ere ez, eta bizan, Wellingtonen konfiantzako persona. Gazte egizen zabaldu zan, salbatu zan, Donostin behar bada, Donostiak buruzagi horiek, ba, agian beste fama edo beste ikuspegi bezuten. Hemen duzue, ba oso irudi britaniarra, hemen tiro hotza nola dana, irudi horretan agiri da tiro hotza eta kea inguru eta toki guztietatik. Eta ikusi, barriro haitza, zelan dagoen goitik da, ondo indartuta eta gainean gaztelua. Eta hemen, hau ba, Destromino on San Sebastian, kuadrotik hartun da, benetan kuadro ba, izugarria da, ondo giratzen da zarete han bandera frantsesa, no? Eta behian bandera britaniarra. Giratzen da zarete hemen ba, Donostia hiriburu frantses bada. Kosmovizio ingles batean, hori dire bandera agertzen dira. Beti, frantsesa eta britaniarra. Historikoki, bueno, ba, portaera horre eta tia dioi agiri dira. Bi, ez, bakoitzaren pozizioak nabarmen dira, eta hiru, bueno, ba, masa hau, batez be, eskozesak eta gero portuguesak zelan hemen erabiltzen dira, ba, gero egunean, karne de kanion. Erdez bat dago, ba, adierazbide bat, eta horrela izan zen. Ze eriotza kupurua hemen zartzerakoan, ba, izugarria gertatu zen. Beraz ba, hasieran, eta hemen azpimarratu behar dut, eta web orrialdean orain badaude testigantzak, Mula Garrenek mila behatzen dago eta mairuan publikatu zituen, eta taskibatu zituen, eta publikatu horren testigantza badaude baita ere, Donostiako web orrialdean, eta hirurogeita hemeretzi testigantza horiek irakurri behar dira, beretan, herriaren ahotza entzun nahi duenarentzat, edo interpretatu nahi duenarentzat. Testigantza, benetan, oso gogorra dira, guztiak. Eta bai gauza bat observatzen da, ez da ezin eta guztietan. Kontrolpean hartzen dute. Frantsesak alde egiten dute gaztelura. Momentu bat dago, inpas momentu bat. Eta momentu inpas horretan, badirudi barrukoak, txarotu egiten dute, aliatu osatzen, eta bueno, ez da izan konkista itzartua. Bertxapurtuta, frantsesak honi hautzi gizuten. Bertxapurtu zen, ez horren beste kanpoko eraso baitik, Egizionez, barruan, bomba batek esportatu zuelako. Horrek eragin zuen azkenean apurketa. Eta horrek hil egin zituen, ba, soldadu frantsesak. Beraz ba, esan izen hitzartua lehenengo hortan. Konkistatzen dute ikusko eta badirudi dana dagoela. Baina momentu batetan, da testigoak izate dute, norbaitek orde bat ematen du, eta orduan azten dira ja, sakeo sistematikoa egite, eta erreketa sistematikoa. Ze sakeoa egitea onartuta dago, holako gerra batean. Zeren, soldadu izatea privilegio bat zen, soldadu izatea zen aberazteko aukera bat. Euskal Herrian soldadu asko eman ditu mercenario gisa, ez? Eta, ba, amasei garen mendez geroztik,
arrobatan gaitik duen edarrik. Baina hori zan, aberazteko aukera bat zan, soldadu bat entzako gerra egitea. Baina bizan, erreketa. Zertarako erre. Eta erre, parte bat, ez guztia. Parte bat erretzen da. Erretzen da, hain zuzen, ba, aurreko partea, Trinidadeko etxeak ez dira erretzen. Eta hemen, azpimarratu behar da Fermin Artola deskribatzen duen, arrotza zan, lehen donostiarra, nolako kartutxoak erabili zituzten etxeak erratzeko. Eta testigantza hau, benetan, interesantea da. Zeberak, hau deklarazioa judizial bat izan zen. Juez batek deklarazioa hartzen ditu, eta deklarazioan, hiru eta beretzi testimuni. Zeretik, gauzak araututa nahi zituzten egin. Lege berrien arabera. Eta juezak egiten du investigazioa. Eta estos mistos eran unos cartuchos de palmo y medio, de largo y pulgada y media de diámetro. Huecos por dentro que los llenaban además con un líquido de color de grasa de ballena, derretido primero en unas calderas puestas. Antes de convertirse en líquido, era una masa como resina. Cada uno de los soldados tomaba los que quería y dando fuego por la boca superior del cartucho despedía un fuego extraordinario. Que la operación y preparación de los cartuchos vio ejecutar el deponente en la calle Esnatería o Narrica. Beraz ba, gaunelako, hiru lau daude, testigantza, behar testigantza hau, personal, agartzen zenik, bera pasekin, deskribatzen eta zer egiten. Beraz, hor hasten da, eta urrian, Donosti barruan, hiruren persona baino ez daude. Gehi hau hiltzen dira gero, gaixo eta batzunak gira egin. Zerretzen du da, ba, gaizki elikatuta jenteak, janaririk ez, irian, inguruko baserretan, ba, belarak ezin dute joan inguruko baserretara, ez dago janarik, ez dago ezin da erosi, eta gaizotasunak zibilen artean sortzen ditu azkenean, ba, eriotz gehienak. Eta irailaren sortzian, subietan, bilkure egiten da, eta hor bai, ba, gauza, barriga, bueno, ba, hartzen dute buruzakiak erabakia barriro erekitzea. Enda bi milioi errealeko kalteak. Hasieran Donostiar buruzakia hauek uste zuten, konbentzituko zutela bai, Wellington, eta ingles gobernua, eta bai Espainiako gobernua laguntza bizkatzeko. Eta joan ziren, txintxo, izkutatzen zer gertatu zen, zanez bueno, gerraren ondorioak izan dira, horrela. Eta Espainiako gobernua, Espainiako regentziak tain izan zegoela, ez zen ausartu, apoiatzen Donostiarren, ba, hori eskabidea, zeren ingleseak azarratuko ote zinaren beldu zirelako. Eta beraz, ez ziren argitaratu ez. Bakarrik El Duende izeneko periodikoa hasi zen publikatzen Donostiarren benedako berzioa Kadizia. Eta handik, hasi zen, ba, zabaltzen, ba, zer gertatu zen benetan Donostia. Zer berzioa ofiziala zen gerrako, ba, bueno, gerrako kontakizun bat, gerrako, ba, ondorio, arrunt gisa zabaldu zen horretan. Gero ikan ziren Londresera. Eta Londresekoa bebai esan ziren ezetz. Urrian, Wellingtonen gara. Urrian, hogeita batean Wellingtonen esaten dugu. Mesedez, ez niri etorri horako kontuekin. Kogoraino nago zuekin, nik ez dut jakin nahi ezer, hori frantzesak erra dute. Horrela, despatxatu zuen Wellingtonen egin kontua. Berez ba, ulerte zineko bihurtzen da, aliatu nekintza. Ez dago Gipuzkoako batalio soldaturik nekizela. Eta gerra honetan, benetan basakeri, izugarrikeriak agertzen dira, benetako goiaren, ez ez zaten agarra izaneko, ba, irudi bat, errak irudi gogorrak, gaur egunen ere, tamales nolako irudiak guztien dugu da, jasan behar ditugu, hainbet gerra tokietan. Zeren, konzeptua gerraren orduan bihurtu zen gerra total, ez zen, ja, ohorezko burrukaldi bat izan gerra, aurrean zen, ondoko likidatu, baina gehan likidatu modu horik gogorrenean. Eta 1800 eta 1800, norekin bukatzen du, ez, ba, hemen daukagu Donostiko, bueno, berrikuntza, hau da, akuarela bat, 1800 eta 1800koa, gerrakarriztadakoa, Zumalakarri Museoak Alejandro restaurantekin batera, alako joku bat, jolaz bat, azmatu egin du, berro eta mar, irigune, hemen, filatzen mazarete, akuarela honetan, Donosti ikusten da pizka bat eraikia, baina hon dino hainbete txileten dundu erdi txikituta, erdizka. Baina, hogei urte pasatu dira,
badela pixkanaka Donosti ingurua barriro ere gitzen. Eta bueno, honekin, amaitutzat emoten dut, nire berbaldia, eta presna duzua, bueno, zalantzaren bat, arginiren bat, galderaren bat, ba, zuri erantzuteko. Ezkerrik asko, zuen interesagatik eta zuen atentzio horretik.